Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batezunat magazinera. Gaur maiatzaren 26. eguna dugu, hortziralan, beraz asteak itzen dugu gaurko saio honekin eta gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu. Lehenik eta behin Nerea Zuluagarekin egonen gara, bera Jauzi Ekosozialeko kidea da eta Jauzi Ekosoziala bera talde hau zer den ezagutzeaz haratago, baitere haien inguruko iritzia jakinen dugu berriztagarrien inguruan, izan ere testu bat atera dute beren iritzia azaleratuz, gai konplexu horretan nola baitere haiek haien burua kokatuz, eta baitere zenbait ekimen egin dituzte azken egun hauetan, Bilbon izan ere Banku Mundialaren etorrera izan dugu, bertan Innovation for Climate izeneko gailurra antolatu dutelako, eta Jauzi Ekosozialak eta bertze zenbait taldek haien oposizioa, haien kontrakotasuna adierazi dute, hainbat ekimenen bitartez. Nereak kontatuko digu dena, aize sakontasun gehiagorekin. Bigarren elkarrizketan, Ines Castillejarekin egonen gara, badakizue Ateneoko Euskara Saileko eleduna da bera, eta Ateneoak Iruñeko udalarekin batera zenbait ibilaldi historiko antolatu dituzte, Iruñegatik zehar, data ezberdinetan maiatzaren 30ean ekainaren 7ean eta ekainaren 14ean Iruñako historia eta Iruñarren historia hobe ezagutzeko. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1808 urtean Napoleon Bonaparte Italiako errege koroatu zuten Milango katedralean. 1936 urtean Kataluniako Generalitatearen gobernu berri eratu zuten eta Lluís Companys egin zuten buru. 1949an Ward Cunningham, estatu batuar programatzailea eta lehen wikiaren sortzailea jaio zen. Eta 1986ko maiatzaren 26an Europako erkidegoak Europako bandera urdin eta izarduna onetsi zuen lehenengoz. Goazen baita ere, asteburuko agenda kulturalarekin. Hortzilarean gaur bertan iritsi da, azkenean irrikaz itxaroten ari ginen Alarma deituriko Sutagarren diska berria. 11 kantaz osaturik eta 60 minutu inguruko iraupenarekin, totem aretoan atxaldeko 8etan estreinatuko dute. Eta Nafarroako bertsolari txapelketaren aurre kanporaketa jokatuko dute arratsaldeko 6:30 Larraungo Gabari gune irekian. Larunbatean maiatzaren 27an ospatuko dute Alde Zaharraren eguna, auzoko hainbat txokotan egun osoko egitarauarekin, kalejirak, ikuskizunak, kontzertuak, denetarik. Argi Berdea Arbizuko Gazte Asanbladak 58. urteurrena ospatuko du eta horretarako egun osoko egitaraua antolatu dute. 8:30 aitzinera elektrotxaranga eta 8:00 aitzinera Zetak, Raimundo Elkanastero eskabidean eta bertze, hainbertze taldek kontzertu eskainiko dute. Asteburuan musika eta ipuinak eta musika Laban, Ameli eta Xirrikituen Jostunek ipuin kontaketa musikatuarekin. 3 urtetik goiti larunbatean 11:30. Eta Bal Folk Lolita del Monteil Aiaral eta Areta Lorea musikarien eskutik Hortzadar elkartearen egoitzaren aitzinean Deskaltzos kalean atxaldeko 7etan kontzertua. Eta igandean Jose Akerretaren erakusketa ikusteko euskarazko bisita gidatua eskainiko dute Nafarroko museoan goizeko 12:30. Goazen orain gaurko egunkarien azalekin. Diario de Notiziasen PSNek indar aurrerakoiekin gobernu baten alde egin duen apustua argia da eta egiturazkoa da. Gobernu akordioa oso portzentaje handienan bete dela nabarmendu du eta berritzeko zailtasunak ez egotea espero du Txibitek. Alboko lerroburuan, tokero 4 urtez bete gabeko promesak tuteran. Eta argazkian Osasunako jokalariak gola ospatzen izenburuan, Europara jauzia. Osasunak irabazi egin dio Atletiki, 2-0, eta bere esku dago ligako konferentzia jokatzea. Diario de Navarran argazki handian Osasuna izenburuan, Europara jaurtia. Osasunak gau bikaina irabazi zuen eta 7. postura egin du jauzi. Lerroburu nagusian bertze berri batean, Nafarroko jaietan ziztadak egiteagatik jarritako 24 salaketak artxibatu dituzte. Udako salatzaileetan ez da substantzia kimikorik aurkitu. UPNren botoa, bertze berri batean, lotzea gobernu aldatzeko bide bakarra.
Eta gara egunkarian, argazki nagusian osasuna ageri da, osasunak Europako postua kendu dio atletiki bi eta huts. Izenburuan, Maialen Iriarteren hitzak bertze berri batean, jendearen bizitza hobetzeko akordioak lehen etxiko ditugu. Bertze berri batean, Eguesibar eta Barainain, PSN-ren mugimendu eiso, eta azkenik, esklusibotasun medikoa jomugan. Berri egunkarian argazkian emakumeak protestan ageri dira izenburuan pentsio duin eta publikoen alde ekainean. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak manifestazioa egin du Gasteizen Bilbotik, Bergaratik eta Aguraindik ateratako martxak iritsi ondoren. 1.080 euroko gutxieneko saria bermatzeko eskatu dute. Bertze berri batean, izenburuan, osasun bidean medikuen esklusibotasuna urratu ote den ikertuko dute. Arlo pribatuan arituta publikoaren osagarria kobratzen zuten kasuen berri eman zion labek ustelkeriaren aurkako bulegoari. Egiazkotasun zantzuak ikusi ditu salaketan. Eta Euskal Herria irratian akitzeko Uxue Barkosen hitzak lerroburu nagusian, lidergoa berreskuratzea, arras garrantzitsua da gobernua osatzera begira. Legealdi honetan protagonismo gutxiago izan du geroa baik eta hartara aldaketak segitu badu ere ez da horren sakona eta indartsua izan, Uxue Barkosen arabera. 2015an erdietsitakoa berreskuratu nahiko luke aldaketaren impulsoarekin segitzeko. Alboko berrian, osasuna, Europa eskura lerroburuan. Eta azkenik, ustelkeriaren kontrako bulegoak bere lehen prozedura ireki du medikuen esklusibotasunaren gaineko iruzurrak ikertzeko. Errandako lehendabiziko elkarrizketa honetan jauzi ekosozialeko kidekin egonen gara, pixketa haien azkeneko ekimenez solasean, izan ere, maiatzaren 20an dakizuenez, Gasteizen manifestazio, nahiko handi bat egon zen, nazionala makroproiektuen kontrakoa, jauzi ekosoziala ere atxikitu zen manifestazio honetara, baina testu bat, idatzi bat, atera zuten, bere izena berriztagarriak, hemen eta orain, baina ez edo nola, hoixen atera zuten testua, eta horren inguruan galdetuko diegu hain zuzen ere gaur, eta baitere, azken egun hauetan Bilbon egin dituzten ekintza batzuez baitere izan ere, bertan Innovation for Climate gailurra antolatu dute, bertan egon da Munduko Bankua eta hainbat eragilek, jauzi ekosozialak barne, zenbait ekimen antolatu dituzte, honen kontra. Beraz, guzti honetaz solasteko, jauzi ekosozialeko kidea dugun, Nerea Zuluagarekin egonen gara gaurkoan, beraz, Nerea, atxaldeon, da mil esker gurean egoteagatik. Arratsaldeon, da eskerrik asko zuei, gonbidatzeagatik. Nerea, zuk eta biok nahiko ongi ezagutzen dugu jauzi ekosoziala, nire horren kide bai naiz, baino publikorentzat pixkat kokatzeko, zer da jauzi ekosoziala? Bueno, jauzi ekosoziala aurreko urtean edo hasi zen sortzen, euskal ekologismoaren baitan zeuden hainbat taldek ikusi zuten behar bat, beharra zen gehien bat, talde ezberdinak herri bakoitzean eta leku bakoitzean zeuden talde ezberdin horiek batzea nonbait. Eta horien arteko puntu komunak topatzea eta elkarrekin bide bat hastea, ekologismoa Euskal Herrian apur bat handiago edo ikusgarriago egiteko eta indarrak batzeko batez bere. Eta prozesu horretan hainbat topaketa egon dira Euskal Herri mailan eta azkenean erabaki zen dinamika bat abiatzea, eta dinamika horretan hainbat ekintza egin izan ditugu elkarrekin, eta batez ere gaude prozesu horretan elkar ezagutza eta jendea batzeko prozesu horretan gaude gaur egun. Badaude lehenagotik ekologismoan zeuden pertsonak, eta badaude baita oraintxe
ekologismora salto egin duten pertsonak ere, eta elkarpuntu bat bilakatu da, ez? Zergatik izen hori Nerea jauzi ekosoziala? Bueno, alde batetik, esaten ari nintzen bezala, jauzi egin nahi genuen herrietatik maila globalago batera edo maila nazionalago batera, eta baita ekologismoa ulertzeko beste modu bat ere nahi zuen martxan edo apostu egiten zuen, ez? Ekologismoaren ekologismoari beste buelta bat emateko eta proiektu lokalen kontrako mugimendu historikoetatik nahi zuen apur bat mugimendu orokorrago batera salto egin eta proposatzaileago batera salto egin. Baina eta ekosozialaren zatiak esango luke, ekologikoaz gain, datozen erronkak eta krisiak eta etorriko diren gatazkak ere, sozialetik asko izango dutela, eta orduan, ikuspegi hori gero eta gehiago fintzea komeni zaigula, ez? Krisi ekosoziala ez delako ekologikoa bakarrik, sozialki ere era batera egingo duelako. Hortzen jauzi ekosozialaren aurkezpen txiki hau pixkat kokatzeko aipatzen genuen Gasteizen egin zela manifestazio nahiko jendetsua 20an, duela egun batzuk, eta jauzi ekosoziala ere bai atxikitu da manifestazio horretara, egon ziren bertako kideak dakigunez, baina Nerea atera zenuten testu bat, idatzi bat, nahiko luzea gainera, aipatzen genuen berriztagarriak hemen eta orain, baina ez edonola, halako izen batekin. Nerea, zertara dator testu hau, zergatik atera duzu? Bueno, guk bat egin genuen manifestazioarekin, eta esan dizuan bezala, garen ez talde bat oraindik ezagutzen ari dena eta sortzen ari dena, hau da, oraindik ez dugunez gure artean eztabaida ideologikorik edo ez dugunez jauzi ekosozialaren izaera izango dena edo identitatea izango da dena ez dugunez definitu oraindik, behar ikusten genuen hori lantzeko modu bat izango zela, eta berriztagarriekin gertatzen ari denak, kezkatuta ere, hortik hastea erabaki genuen, eta horregatik, izan zen ariketa bat gure artean zer pentsatzen genuen ikusteko, baina baita ere gizarteratzeko gai garrantzitsu honek dituen hainbeste aldagai eta hainbeste gauza apur bat argitzeko gai konplexua delako benetan, eta guk kontuz nahi dugulako eta ahalik eta osatu nahi dugulako gai honi heldu. Eta horregatik egin genuen batez ere, eztabaida elikatzeko eta guztion artean zer honekin, proiektu hauen aurrean guk zer egingo dugun ikusteko. Hain zuzen ere, manifestazio horretan, hainbat makroproiektu salatzen ziren, ulertzen dut, ez? Abiadura handiko trena ezagunenetako bat, baita ere, ez? Interkonexioak eta baita ere bazuten, ez? Erdigune edo zentralidade nahikotxo, berriztagarri proiektu handien kontrako plataformak, eta ulertzen dut, pixket testuinguru horretan ateratzen dela, aipatzen zenuenez, baina gainera, zuzu egin bakarrik hausnarketa bat, baizik eta hor ere, badago behintzat izenburuan baieztapen nola baita ere, ezta? Berriztagarriak hemen eta orain erraten duzue, baina ez edo nola. Zer ideia transmititu nahi da honekin? Euskal Herrian eta baita Espainian ere, ari dira olako megaproiektuak eta instalatzen, eta
Eta renovables sí, pero no así hori, bueno, ba, lelo oso entzuna da ia gaur egun, eta bueno, ba, Espainiako lurralde askotan berdina gertatzen ari da, ez? Guk uste dugu, bueno, ekologismotik gatozenok energia berriztagarriak ezinbestekoak direla, hori ezin daukatu, baina egia da, bueno, baldintza batzuk sortu behar direla hoiek modu egokian, ez, instalatzeko, eta trantsizio hori benetan, bueno, ba, denontzako justua eta bidezkoa eta trantsizio soziala ere izango den hori ondo egiteko. Guk lehenengo gauza eskatzen duguna, edo manifestu horretan lehenengo bai, bueno, ba, eskatzen dugu energia kontsumoa jaistea. Hori izango zen, energia berriztagarriak zentzua edukitzeko lehenengo neurria, ez? Ezin da izan energia fosilak modu berdinean eta kopuru berdinean edo inkluso gehiago kontsumitzen ari direnean, energia berriztagarriak etortzea horri, bueno, ba, energia produkzio horri bueno, ba, energia berriztagarria gehitzeko, ez? Eta sistema kontsumista berdinari ba, elikagatzeko, berdina elikatzeko. Orduan, lehenengo neurria izan beharko litzateke energia fosil horien kontsumoan jaistea. Gaur egun esaten dute energiaren 10%, osea, energia gaur egun kontsumitzen dugun energia kopuruaren 10% produzitzera helduko liratekeela berriztagarria bakarrik. Orduan, imaginatu dezakegu zenbat jaitsi beharko litzateke gure gizarteen kontsumo maila. Eta bide horretan ez dira egiten, instituzioetatik ez dira neurriak hartzen ari. Orduan, trantsizio honetan ikusi dugu, egia da gauzak ez direla errezak egiteko, baina bai gabezia bat dagoela alde horretatik, eta bueno, ba, txosten horretan bai adierazten dugu, ba, trantsizioa soziala izateko eta ahalik eta justuena izateko, ba, enpresa, bueno, lehenengo enpresa ahalik eta gehien, ahalik eta gehien kontsumitzen dutenak eta aberatzenek gehien kutsatzen dutenek horiek lehenengo murriztea euren kontsumoa, eta gero klase ertainak ere murriztea, ez? Ez da soilik aberatzen kontuan erea? Ez da soilik aberatzen kontua. Oso garrantzitsua da eta osagai oso garrantzitsua da, nik uste dut, hau ja nire iritzi pertsonala da, baina trantsizio ekosozial bidezko bat egin nahi badugu eta demokratikoa dena, ardura hori gizarteratu behar da. Ez da posible trantsizio bidezko bat ardura hartzen ez badugu, guztiok, argi dago, gehien kontsumitzen dutenek eta gehien aberasten direnek eta gehien kutsatzen dutenek horiek hasi beharko direla, baina trantsizioko soziala ez bada gizarte bezala, erronka bezala ikusten, ez da lortuko egitea. Eta ardura hori, bueno, ba, instituzioek badute oso ahalmena, ez? Hori gizarteratzeko eta ez dira egiten ari, ez? Eta gehiago ari dira, bueno, ba, kontsumo edo ardura individualistago baterantz jotzen, ez? Zuk zuretzean egin dezakezuna eta
zuk egin dezakezuna, hori ondo dago, baina harago joan behar gara, ez? Ardura gizarte moduan eta ardura kolektibo moduan nola egingo dugun honi aurre, ez? Planifikazio bat behar dugu. Ez da posible olako erronka bati, hain kontsumo, gure gizartea erabat aldatuko duen trantsizio eta eraldaketa batez ari gara, eta ez da posible hori inolako eztabaida gabe eta gizartearen parte hartze aktibo barik egitea. Hori bestela arrisku handia dago gizartearen zati handi bat pobrezian geratzeko eta pobrezia energetikoa bizi dugu eta beratzak gero eta beratzago egiteko. Orduan, beste bigarren ideia garrantzitsu bat gure txostenean da ezin dira trantsizio energetikoa, ezin da enpresa eta korporazio handien esku geratu. Argi eta garbi, eurek egiten badute bidea, guk jai daukagu, ez dago trantsizio ekosozial posiblerik. Eta horregatik, trantsizio hori politikoa eta komunitarioa eta energia hori izan beharko da, erabakita lurraldeko sektore desberdinen. Gaur egun, Nerea, ez da hala egiten ari trantsizioa nolabait ere, kapital handiek ari dute aitzinera eramaten? Bai, Espainia mailan eta gehien bat hori ari da egiten, ez, Euskal Herrian ere, PNV-ek ez dio inori galdetu eta dena bere bileretan eta antolatzen ari da non jarri, non ez jarri eta inori galdetu barik eta energia hori norentzako izango den ere eta zertarako nahi den ere pentsatu gabe. Eta hori da bidea, ez, gaur egun hartzen ari direna, batez ere. Eta hori guk ere, ahalik eta arinen, eta guk eskatzen dugu instituzioetatik esfortzu bat hori aldatzeko eta herritarren parte hartzearekin egiteko. Beraz, trantsizio hori demokratikoagoa izateko, era ez nolabait ere kapitalek, ulertzen dute monopolizatzeko gaur egun gertatzen ari den bezala. Hain zuzen ere, horrek haserre handiak sortu ditu Nerea toki ezberdinetan, baina badirudi gainera berriztagarrien eztabaida pixket haratago ere badoala nolabait ere, ez? Hau da, ez da bakarrik pribatua publikoa, baizik eta ikusten ari duguna da herri handitzetan eta makroproiektuen, ez? Kontrako iritziak eta mugimenduak sortzen ari direla, herri plataformak eta bar, haien mezua aski argia da ez, adibidez mendietan eolikorik ez, eta hor ere, Nerea zu jakinen duzu baina ekologismoan badire hor, ez? Gatazkak ekologismo barnean horrekin, berriztagarrekin bai, zer, ez? Zeren, alde batetik ulertzen dut, ez? Ekologistek erran behar dute, bai, berriztagarriak beharrezkoak direla, krisi klimatikoagatik, baina, gero ere inpaktu batzuk ditu honek, ez? Orduan, ez dakit dilema zaio horretan pixkete non kokatzen zareten edo zein izaten alden zuen iritzia momentu honetan, aipatzen zenuen, ez duzuela oraindik egin eztabaida hori modu sakon batean edo, baina, behintzat lehenengo pintzela da bat zein den zuen iritzia. Bai, egia da, berriztagarriak, orain gutxi arte ez dira izan olako, ez dira ikusi, ez, amenaza moduan edo, ez, atzetea izan den bezala hasieratik edo, eta orain, gaude kontradizio horretan sartuta. Gaur egun, egia da, berriztagarria jarri behar direla eta bai, gauza da, nik uste dut, egia da, orain jarri behar direla eta dagoela benetan presa, nolabait esateko dagoela beharra jartzeko, bestela,
trantzizioa egingo digutelako esaten dela, burujabe izateko ezinbesteko izango dela, ez? Energiak, ahalik eta arinen hastea. Baina esan bezala, hori bai egin behar da, neurri batzuk edo baldintza batzuk edukita, ez? Energia hori benetan guretzako izango den energia izatea eta benetan gizartearen gehiengoaren oneritzi batekin izatea edo parte baten, ez? Orduan, guk horregatik esaten dugu energia, berriztagarriak bai, eta hemen ere bai, ze burujabe izan nahi dugu, eta eremu batzuk, arriskuan jartzeko, edo esaten da eremu, sakrifiziozko eremuak izaten direla, eta ez, hori bezala beste hainbat gauza sakrifikatzeko gai izan beharko gara, eta prest egon beharko dugu, baina egia da gaur egun gizartea ez dagoela horretan. Eta gizartean falta da, esaten nuen bezala, instituzioetatik gauzak nolakoak diren eta transparentzia ariketa bat, ez? Gizarteak benetan, jakiteko nolako egoeretara helduko garen edo heldu gaitezkeen, ez, energiaren kontsumo handiak badatoz, eta nik uste dut, falta direla pausoak egiteko, oraindik hasieran gaude, trantsizio hau hasi egin da, eta hasi dute korporazio handiek. Eta oraindik, falta da, ez, gizartearen aldetik falta da, nolabaiteko, gizarteratzea, egia esatea eta energia horiek, kokatu beharko direla gure lurraldean, eta hori nik uste dut gizartearen Euskal Herriko mugimendu ekologistan eta zapatuko manifestazioan ere gehiengoak hori ulertuko lukela, ez? Hori azaltzen ulertzen duela. Sakrifizioak egiteko prest egongo ginateke gizarte bezala, jakingo bagenu zer gertatuko den, ez? Gizarte, kolapso ekosozial txikiz osatutako etorkizun bat datorkigula. Orduan, nik uste dut, nire iritzia da, hori, jendea prest egongo litzatekeela, energia berriztagarriak hemen eta orain jartzeko, baina nik ikusten dut ere, oinarrizko baldintza batzuk falta direla oraindik, eta erreza dela hori egitea, eta ez dela hainbeste, gizartearekin harreman transparenteago bat edukitzea ez da hain zaila, eta ez luke hainbeste atzeratuko, ez? Beharrezkoa eta berehalakoa izan beharraren trantsizio hau. Nerea, aipatu dituzu zenbait ideia gako, horkoa lehendabizikoa ordezkatu behar dela, nolabait ere berriztagarriekin, gaur egungo emisio fosilak ezin dela nolabait ere bakarri, ez, gehiketa bat izan, aipatzen zenuen ere, modu sozial eta demokratiko batean egin behar dela, orain ere, dilema komplikatu honetan, ez, botatzen zenituen zenbait ideia, gardentasunarena, besteak beste, eta badago bertze bat ulertzen dut nik, zuek ere erdigunean jartzen duzuena, baina instituzioetan hori nolabait ere ez dagoen erdigunean, eta da energia kontsumoaren jeitxieraren beharra nolabait ere, ez? Desazkundearen defentsa bat egiten duzuen erea? Bai, argi eta garbi. Beldur bat bezala dago, ez? Desazkundeaz hitz egiteko, eta guk, eske uste dugu ez dela nahi bat, gertatuko den zerbait da, energia murriztuko da, eta horrek eramango gaitu gizarte, desazkundeko gizarte batera. Horreri
horreri aurrea sartzea eta hori pentsatzen ez hastea eta horren inguruan ja planifikatzen hastea, gizartea horren inguruan hausnartzen ez jartzea, nire ustez akats larria da. Eta nire ustez, lehen esan bezala, gure txostenean ere lehenengo ideia da, hori ja egin beharko da, eta hasi beharko ginateke ja egiten ez. Bai diskursiboki eta materialki ere, hau da, behar dugu politika solido bat, ausartuko dena, neurri gogorrak hartzera, baina, klaro, hori ez bada egiten, zelan esaten da, gizartea hezi barik, gizarteari azaldu barik zergaitik egingo den, oso zaila izango da. Eta bide horretan ikusten dugu guk egin behar dela eta horrek bai daukala presa, eta badaukala baldintzak daude egiteko, eta hori, bai, desazkundearen zelan esaten da, asaltzea, jendeari zer den desazkundea, hori, bai, uste dugu instituzioek egin beharko luketela. Eta, gizarte mugimenduek ere bai, gu horretan ari gara, eta beti gorako mugimendu bat ere behar dugu, ez daiten izan inposatua, guk ere ardura daukagu, lehen esan dugun bezala, eta ardura horretatik, nahi dugu, eta horretarako ere jauzi ekosoziala sortu zen, nahi dugulako garai berrietako kultura berri bat saretzen hasi eta sortzen hasi. Orduan, bai, betik gorako mugimendua da, baina goiti beragaik ere guk faltan botatzen ditugu hainbat neurri eta hainbat, altrebentzia bat hori zelan den adierazteko. Desazkundearen ideia gako hori, baitere, hementxean jauztikoek defendatzen dutena, eta nire akuntatzen zigun moduan, hori nola baitere jendarteratu, gizarteratu behar dena, horren inguruan pedagogia egin beharko dena, baina hori, seguroski etorkizunean egonen den kontzeptu klabeetako bat, desazkundearena. Edozein kasutan hemen aipatzen genituen zeinbait ideia atera duten txosten honen inguruan, idatzi honen inguruan, idatzi nahiko luzea da, beraz, jauziren sareetan topatzen alko duzu, irakurri nahi izan ez gero, eta hortzen. Utziko dugu, zuen esku hori nolabait ere irakurtzea, eta hortan sakontzea dilema zai honetan, berriztagarrien dilema komplikatu honetan. Baina ere, akitzeko galdetu nahi nizun, baitere, hain zuzen, orain egin dituzue hainbat ekimen, ez da, 23an, 24an, eta 25an, atzo akitu zenuten Jaio Herreroren hitzaldi batekin, 24ean asteazkenean manifestazio bat ere egin zenuten Bilbon, eta guztia ulertzen dut, Banku Mundiala etorri behar dela, etorri dela Bilbora, eta pixkat testu inguru honetan egin duzue, eskatuko dizut horren inguruko, ez dakit, balorazio txiki bat, edo zergatik antolatu duzuen hau. Bai, Banku Mundiala etorri zen Barakaldora kongresu internazional batera, eta munduko hainbat herrialde eta ordezkariak etorri ziren, eta han eztabaidatu zuten, konpartitu zuten edo erabaki zuten klimari nola aurre egin, edo klima aldaketaren aurrean zer nolako neurriak hartuko dituzten, edo batez ere ikuspegia zen oso enpresei begiratuta, enpresa korporazio handiek zer nolako inventuak eta teknologiak asmatuko dituzten klima gelditzeko edo ez dakit. Baina horre ere ikusten genuen beste berriro ere klimaren gaian ere energiak ari direla
eta gobernuak ari direla, ikuspegi oso ekonomizista batetik, dirua etekina ateratzea da helburua, eta bide batez, CO2 gutxiago isuritzea lortzen badugu, hobeto, ez? Baina guk uste dugu berriro, hori oso motz geratzen dela, eta teknologian sinistea erabakitzen badugu, hainbat gatazka sakonduko direla, ez? Guk uste dugu gizartearen parte hartzea, eraldaketa eta desaskundeak eskatzen duela beste erronka kualitatiboago bat. Eta horregatik, hainbeste teknologia barik eta hainbeste rekurso materialetan eta horren erauzketan oinarritutako trantsiziorik nahikoa da, ez? Hori ja ikusi dugu ez dela bidea. Eta aldarrikatzeko trantsizio ekosozial bat, eta ez ekonomizista bat, eta ekosoziala, ez? Gizarteak kontuan hartuz, eta gizarteko sektore pobreenak ere kontuan hartuz, horiek uste genuen kontrajarria zegoela, ez? Kongresu hori gure ikuspegiarekin, eta horregatik hainbat eragileekin elkarlanean ere, kapitalari plantorekin batera egin genuen, eta gero beste hainbat eta hainbat eragile batu dira manifestaziora ere bai, horren kontra egiteko, ez? Trantsizio ekosoziala eurek egiten ari dira, trantsizio ekosoziala trantsizio energetikoa eurek egiten ari dira, eta teknologikoa, baina guk trantsizio soziala eta ekologikoa eta demokratikoa eta justua nahi dugu. Orduan, horregatik egin genituen ekintza diferenteak, eta oso ondo atera dira, lortu genuen hainbat eragilerekin batera lan egitea, eta hori oso ondo baloratzen dugu. Hortzen, greenwashingaren eta transizio teknologiko, ez? Huts baten aitzinean, hemen, jauziko lagunek bertzen bat eragilerekin batera, antolatu zituzten ekimenak aldarrikatzeko transizio ekosozial bat ulertzen dut izan beharra duela, eta ez nereak erraten zuen moduan, zerbait, hutsutzean teknologikoa dena, ez? Nolabait ere bakarrik berrikuntzetan oinarritzen dena, ez horren aurrean, arazo ekosozial bat, arazo sozial bat dela beraz, eta irtenbide sozialak behar dituela, aipatzen genuen ez, kontsumoan, eta bizitza, ez, antolatzeko moduetan. Hortxe, jauzi ekosozialaren azkeneko ekimen guzti horiek, informazio gehiago nola ez, sare sozialetan aurkituko dugu, eta azkeneko ekimen hauen berri izateko aukera baita ere. Eta, jauzi ekosozialan nerea, orain uda dator, eta gero pentsatzen dut, udaren ondotik, berreskuratuko duzuela, ez da, nola baitere, zuen ibilbidea edo norabidea. Bai. Egiten jarraituko dugu, eta orain hasiko gara batez ere, lehen aipatzen nuen, eztabaidarako eta hausnarketarako momentua heldu da, ez? Jauziko sozialean ere, eta horretara biratuko ditugu azken, baina ekintzak ere egingo ditugu, eta gure aldarrikapenak eta gure aldarrikapenak kaleetan eta sare sozialetan eta egiten jarraituko dugu baita ere, baina orain bai hasi dela edo hasiko dela prozesu sakonago eta hausnarketarako prozesua. Orduan, jendeak nahi badu etorri, eta oraindik eta beti ere oso mugimendu ireki bat da, eta ateak irekita daude. Orduan, gonbidapena ere norbaitek hausnarketarako badauka, etortzeko.
Onbidapen horrek utziko dugu, gaurkoan hemen Nerea Zuluaga Jauzi ekosozialeko kidea, haien azken ekintzen eta mugimenduen berri emanez eta gonbite hori luzatuz, batez ere udaren ondotik parte hartzeko Jauzi ekosozialaren eraikuntza, nolabait ere kolektibo horretan. Nerea, mila esker handiz, gaurkoan gurean egoteagatik. Zuei, eskerrik asko. Asteburu honetako eguraldia. Gaur temperatura nabarmen igoko da eta maksimoak 25 gradura iritsiko dira leku askotan. Kostaldean giro eguzkitsua nagusituko da eta barnealdean hodeiak ugariagoak izanen dira. Baliteke bertan arratsaldean zaparrada bakanen bat botatzea, bereziki mendi inguruetan, baina ezer gutxi izanen da. Ekialdeko eta hego-ekialdeko haizea ibiliko da bolada gogor batzuekin. Kostaldean ipar ekialdekoa nagusituko da arratsaldean. Eta bihar larun batean temperaturak gora eginen du berriro eta bero eginen du zenbait lekutan. Goizean giro eguzkitsua izanen da, atxalde gau partean bero hodeiak ugariagoak izanen dira eta barnealdean zaparrada bakanen bat bota dezake. Hego ekialdeko haizea izanen da nagusi goizean eta atxaldean haizeak ipar ekialdera eginen du. Eta igande goizean giro lasaia eta eguzkitsua izanen dugu. Atxaldean hodeiak ugarituko dira, bero hodeiak gehien bat batez ere barnealdean. Horrela, era irregularrean zaparrada txiki batzuk botako ditu. Baliteke txokoren batean ekaitzak jotzea. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da goizean eta atxaldean iparraldekoa nagusituko da. Kantauri isurialdean temperatura maksimoak pixka bat jaitsiko dira. Iruñeko udalak eta Nafar Ateneoak Iruñeko historiari buruzko 3 bisitak giratu eskainiko dituzte, maiatza eta ekainean. Hain zuzen ere, horretaz solasteko, Nafar Ateneoko euskara eleduna den Ines Kastillarekin egonen gara. Aurpegi ezaguna hemen xaloan, hainbatetan egoten delako hemen, plazer handiz gurekin solasean, beraz, Ines atxaldeon eta mil esker gaurkoan ere gurean egoteagatik. Atxaldeon eta zuei hainbeste ditzagatik. Inez, gure diguzio hauek hartzeagatik. Inez, aipatzen genuen hau antolatu duzuela, Iruñeko historiari buruzko 3 bisita gidatu. Zergatik, zertara dator hau antolatu izana? Kontua da, aurten Iruñean gertaera historiko batzuren urte horrenak ospatzen direla, besteak beste, aurten izango dira 600 urte batasunaren privilegioa egintzela, orduan, alde batetik, hori pixka bat, hori izan zen abia puntua, ezta? Orduan, horren inguruan, pentsatu genuen politia izango litzatekeela Iruñaren historiaren inguruan, ibilaldi batzuk egitea, eta kontutan edukita, udaberria garaian gaudela, lehizta azken aldean eguraldia hola eduki, hori eguna luzeak, eguraldi temperatura aldetiko, eta horrela kalera ateratzea, ezta? Ekimena kalean egitearena. Eta hori dela eta 3 ibilaldi antolatu ditugu. Lehena maiatzaren 30ean, Ana Diede urerekin Iruña emakumeen hiria izenburuarekin, euskeraz dira ibilaldiak noskiz, batek galdetu dugu. Eta Iruñean zehar ibiliko gara, eta Iruñean bizi izan diren hainbat emakume errelevanteak izan direnak, ez? Bere urratsa utzi dutena, ezagutu ditugu nun bizi ziren, jaio ziren eta zer egin zuten. Hori izango da maiatzaren 30ean. Eta probestuko dut hemen nagoela esateko 30ko taldea bete egin zaigula, baino ekainaren batean errepikatu egingo dugula bisita. Beraz, oraindik jendea ari da baina izenean baten, baina oraindik batek nahiko balu ekainaren baterako izango da. Maiatzaren 30koa, asteartekoa, hori ja beteta dago, baina errepikatuko duzu ekainaren batean, Inez. Hoxe, ekainaren batean, arratsaldeko 5etan, ordutegi berdinean, abia puntua izango da, Artzapestikuaren plaza, Santa Maria la Real plaza deitzen diotena,
eta hortik abiatuko gara arratsaldeko 5:00. Bigarren bisita izango da ekainaren 7:00, Xabier Mangadok gidatuko du bisita, eta bisita horretan Hiriburgoetan barna ibiliko gara. Xabier Mangadok kontatuko digu zuzen ere batasunaren privilegioaren inguruko nondik norakoak, eta ekainaren 7:00 ere berdin, 5:00 txanda beteta dago, eta 7:00 beste txanda bat antolatu dugu, jendea kanpoan geratu ez dadin. Beraz, oraindik batek izena eman nahi baldin badu, 7:00 txandan izan beharko du. Eta Xabier nekatuko da hortan, ez? Egun guzia buelta. Xabier nekatuko dela. Bai, baina, beraiekin adostuta. Berak bai eusko eman digu, eta, bai, nekatuta bukatuko du, baina, hola da. Eta gainera, ekainaren 14:00ko bisita ere Xabier Mangadok gidatuko digu, eta Iruñako Zezen plaza erakutsiko digu. Izan ere, iaz, ospatu baitzen, izan baitzen, Zezen plaza berria eraikizela 100. urteurrena. Aurten bada, Hemingway Iruñera etorri zen lehen aldiaren 100. urteurrena. Hemingwayek Zezen plazarekin harremana handia izan zuen, badago hor Hemingwayren zera bat, burua eta gorputzaren zera bat Zezen plaza, gertaera horiek abiapuntu hartu eta kontutan edukita, 3. bisita hau antolatu dugu ekainaren 14:00. Eta oraingoz badago lekua, baino entzuten ari direna jakin dezatela jendea hasi dela izena ematen hortan ere, beraz, arrakastatsua izaten ari dela, bai. Jendeari gustatzen zaio, Inez, kontua guztizkio, ez? Bueno, karo, beti placer badire, nire egona izenean beti gozada bat da, ez? Iritik ibiltzea bueltaka, beti ikusten dituzun kale eta eraikin horiek ikusten, baino norbaitek, ez? Kontatzen horren inguruan dauden ipuinak, historiak eta detaile horiek, beti da, gerran gozada bat. Bai, eta gainera gure tokikoak, ez beste zein tokitakoak, gu sortu garen toki honetakoak, ez? Horrek ere badauka, plus bat, ez da inola esan. Inez, zuri ibilbideren batek bereziki arreta deitzen dizuna edo bereziki gogotsu hartuko duzuna? Bai, zein ibilbidek egiten dit ilusio, pixkat erakartzen hauen gehiago, agian esango nuke Zezen plazarenak, beste biak, Ana Diedeurerena egina daukat, aurretik ibilaldi hau baita, Ana Diedeurek egin izan du beste zea batzutan, eta, pixkat ez hautzen dut, ez? Bigarrena, interesgarria da, historia, entzuna daukat, baina zehazki detailak ez ditut ezagutzen orduan, interesgarria dirutzen zait, baina burgo eta zeharta ibili izan du naiz. Baina Zezen plazarenak, erakartzen hau. Gainera, ia 100. eraiki zuten dataren 100. urtea ospatu zen, eta horren inguruan, leyenda edo historio dana dalako asko daudenez, horrek bai interesa sortzen diala, bai, pizten dit. Iruñak badu, ez? Bere historia nik uste dute aski ederra, ez? Eta honitzetan ezagutzen ez duguna, ni duela gutxi egon nintzen begira, pixket burgoen kontu hau, ni gainera ez naiz Iruñekoa, ez nuen ongi ezagutzen, baina, bada, aski, ez? Kontu interesgarria, nola hasten den hor Nabarreriako burgo hori lehenik eta bain, ez? Kasi hori zela Iruña, eta gero gauza bitxia, baten bertze bi burgo hor, ateratzen dire, bertze bi irikiki edo herrixka, eta gero hori joaten dela batzen, ez? Iruñak ere baduela bere historia aski ederra, erran nahi dut, ez? Bai, gogoratu, jakin behar da, Nafarroko erreinua izan aurretik, Iruñeko erreinua izan zela, orduan hortik sortu zen guztia, ez? Esan daiteke. Ni ez naiz historian oso aditua, baina bai, Iruñak badauzka, Hiriburgoak ziren gainera independenteak. Eta orduan batu zirenean sortu zen gaur eguneko Iruña. Beraz, sor badaude, badaude ezagutzeko hainbat zetasun eta gauza, bai, interesgarria.
bai. Eta jakin beharrekoak iruditzen zait, bai. Idatzi diozu noizbait Iruñari olerkiren bat? Bai, baina hor daukat hor zeran, tiraderan sartuta, baina bai, baten bat, edo beste, bai. Baina horiek altxatuak, kajoian. Bai, egunen batera atako ditut, ea. Igual baten batek esate dit, hobe atera izango espazenu, baina, bueno, tira, pues, hola da, bizitza, arriskatu egin bat duzu, noizbait. Hoixen, Iruña, hiri ederra, ezagutzeko aukera beraz paregabea, hori trazten dugu, maiatzaren 30ean, eta kainaren batean errepikatuko da, Iruña. Akumen hiria ibilaldi aski interesgarri hori, Ana Diez de Ureren eskutik, ekainaren 7ean, asteazkenean baitere Bortzetan, Xabier Mangadoren eskutik, ibilbidea 3 burgoetan barna, eta gero berriz 7etan errepikatuko dute, eta ekainaren 14ean, baita ere asteazkenean, kasu honetan, Zezen plazaren inguruan, Mendeurrenaren nola baitere eskusa horrekin, horren afera horreta solasteko, eta Ernest Hemingwayen ere bai, bisitaz ere solasteko, eta horretaz gozatzeko aukera, Xabier Mangadoren eskutik berriro ere. Inez, ez dizut galdetu, por cierto, izena emateko nola egiten da? Bai, izen emateko e-mail bat idatzi behar da, hasiera baten Ateneoren helbide elektronikoa jarri genuen, baina, bueno, kemen nagoen, esango dut nahi duen, aukera hori ere badago, baina nahi baldin baduzu entzuten ari direnak nahi badute zuzenean euskara bokaliara bidali dezakete, orain esango duen helbide honetara. Euskera abildua ateneonavarro.es. Uste dut argi helditu dela, ezta? Eta beste gauzatxo bat aipatu ez dudana da, ekainaren 7ko ibilaldiaren abiapuntua izango dela Gaztelu plaza. Jakin dezaten. Entzuten ari direnak jakin dezaten, ze ez dakit berria nola eman zen, baina uste dut abiapuntua guztietan udal plaza jartzen duela. Baina ez Gaztelu plazan izanen da. Bai, ekainaren 7an Gaztelu plazan, eta maiatzaren 30ean eta ekainaren 1ean Artzapezpikuaren plazoleta, Santa Maria la Real plaza horretan. Eta hirugarrena Zezen plazan. Deialdi horiekin, hitzordu horiekin utziko dugu. Oroitu, uste baduzue berrietan udaletxe plazan dela, ekainaren 7koa ez, Gaztelu plazan izanen da, hitzordua Bortzetan eta 7etan. Inez, hemen utziko dugu, bakarrik eskatuko dizut, alako badakizu, esaldi edo agur bat, azpimarratuz edo nabarmenduz zure ustez zergatik den garrantzitsua. Joatea, hitzaldi edo ibilbidea, hauetako baten batean parte hartzera. Iruñatarrok, gure Iruñatarroko bakoitza bere tokiko historia ezagutu berra daukalako, ez? Ez gara, Iruñatarrok edo Nafarrok, uste dut, eta Iruñekoak ez direnak, orain gainera guztiak Nafarrak garenez, ezagutu berra daukagu gure historia. Ze gutxia horik, ez? Hoxe. Inez Castilla Nafar Ateneoko Euskara Saileko eleduna, eta honetan ere antolakuntzan ibili dena, Iruñeko udalarekin batera, 3 ibilbide, aski interesgarri hoiekin. Inez, mila esker, gaurkoan gurean ere, egoteagatik. Zuei, eta plazera beti bezala nahi duzuen arte. Bauxen dena gaurkoz magazinean, akitu baino lehen, Javi Arakamarekin atzo, gure Olaia kideak izandako elkarrizketaren zati batekin utziko zaituztegu, elkarrizketa osoa ikusteko aukera nola ez, Xaloaren webgunean eta sare sozialetan, hortzen ordubeteko elkarrizketa, gu horren zatitxo batekin agurtzen gara, eta astelen arte. Zuek uste duzue, bigarren plano horretan noizbehinka gelditzearena zigorra edukiko duela, elektoralki zigorra jasotzeko aurrikuspena dakazue, moduren batean?
Bai, invisibilizazioaren arriskuetako bat hori izan daiteke, ez? Baina inkestek eta jendeak eta esaten digutena berez ez da hori. Legealdian zehar egon dira inkesta interesatu batzu. Ez dakigu askotan, ez da muestra zein den zenbat pertsonari galdetu zaien eta bar, baina legealdian zehar mezu hori transmititu nahi izan da, baina gero ikusten ari gara ez dela egia. Gu ziur geunden, gure espazio politikoa existitzen zela, existitzen jarraitzen duela, eta alde horretatik esaten genuen, gauza kongi egiten baldin baditugu, gobernuan, parlamentuan, senatuan, Koldo Martinezekin, udalerri ezberdinetan, guk pentsatzen genuen jendeak hori eskertuko zuela edo kontuan hartuko zuela. Eta nire ustez hori ari da gertatzen. Inkesta ezberdinek guztiak esango nuke, ematen digute posizio garrantzitsu bat Nafarroako ordezkaritza politikoan edo Nafarroako parlamentuan, ez? Gutxienez hor inkesta daude doaz 8 eta 10 artean, ez? Eta kasu guztietan, hori, lehenengo 3 indarren artean kokatzen gaituzte, eta pertsonakin lasainago horrekin, eta benetan orain gainera kanpainan ikusten ari garena, benetan da energia polita eta babesa, lasai gaude horrekin. Gobernukidea ere horrekin jarraituz, PSN-rekin edukitzen alduzue desberdintasun oso nabarmen bat izan daiteke autogobernuaren babestea, eta horretan aditzera ematen du oso zaila izan daitekela momentu batzutan autogobernua, Nafarroako estatus propioa babestea. Nola uste duzu babes daitekela gure autogobernua? Bai, hemen PSN-en aldetik jarrera bat ikusi dugu legeldian zehar, egia esan da, eta da, gehien bat, etengabe Madrilera begira daudela, ez? Ea PSOEk, egoitzak, Madrilgo egoitzak, zer dioen, edo zein gairen inguruan, ez? Eta autogobernua hitz egiten baldin badugu, nik bi arlotxo ezberdinduko nituzke. Alde batetik daude transferentziak, eta beste aldetik eguneroko jarduna, azalduko naiz. Transferentziaz hitz egiten baldin badugu, egia da, legealdi honetan, zorionez, 3 transferentzie berri sinatu direla, ez? Eta Maria Txibitek sinatu ditu 3. Horietako bat da ingreso minimoarena, legealdi honetan Madrilen bultzatu dena, eta PNV-ek Madrilen akordio bat lortu zuen Pedro Sánchezekin, Araba, Gipuzkoa, Bizkaia eta Nafarroan gure nolabait moldatzeko guk ja bageneukan errenta bermatura eta bar, eta sinatu du Txibitek, eta oso pozik gaude horrekin, eta beste 2 transferentzien kasuan sinatu dena da 189an aurreko legealdian Uxue Barkosek lortu zuena, akordatu zuena Madrilekin, Pedro Sánchezekin. Orduan, pozik gaude sinadura horiekin, noski guri gustatuko litzaiguke, gure sinadura izatea, Uxue Barkosen sinadura izatea, eta Txibiterena, baina oso pozik gaude emaitzarekin, alde horretatik lasai gaude. Gero zer gertatu da, zenbat transferentzia berri bultzatu dira, ez? 0 legealdi honetan. Zenbat sinatuko dira urrengo legealdian edo zein delarik presidentea, ez dakigu, baina momentu honetan ez dago deus mai gainean aurre egiten jarraitu alizateko. Orduan 0tik abiatu berri izango da, transferentzia berririk nahi baldin badugu. Guk esaten dugu bekena oso garrantzitsua dena eta ikerkuntzarena are gehiago gaur egungo gizartean eta gaur egungo ekonomian, ez? Orduan, alde horretatik hor ambizio gutxi ikusi dugu alderdi sozialistan, eta tokatu zaio sinatzea, eta saria tokatu zaio nolabait, eta argazkia, ez? Eta gero, egunerokotasuneko jarduna, ez? Eguneroko jarduna. Hor ikusten dugu, edozein lege, edozein dinamika berri bultzatu nahi baldin badugu, ikusten dugu etengabe Madrili begira daudela. Berdin du hezkuntza arloan adibidez, berdin du lehen aipatu dudan aldaketa klimatikoaren kontrako legea adibidez, atzeratu ziguten bere onarpena parlamentuan, haiek nahi zutelako lehenik Madrilen kongresuan onartuta izatea Espainiako legea. Beti haien markoa Espainiarra da. Berdin gertatzen zaigu adibidez autokonsumoa
bultzatuko lukeen lege berri batekin guk bultzatu dugu parlamentuan, eta PSNek ezik beste guztiek alde bozkatu zuten, azalduko dut hobeki. Vianako printzeak instituzioak arazo desente jartzen ditu, eguzki plakak jartzeari eremu zehatz batzuetan, adibidez, Iruñeko Aldezarrean ezin da jarri bat ere, besteagatik ondarea, eta guk proposatu genuen, bateragarriak izan daitezkela, alde batetik ondarearen babestea, eta beste aldetik ere aurrera egitea, autokontsumoarekin, eta Nafarroak eskuduntzak ditu, eta lege propio bat egin dezakela, esan genuen, eta alderdi guztiek alde bozkatu zuten honen alde, ez? Ez dute deus egin, itxaroten ari direlako ea zer egiten den kongresuan. Guk badaukagu eskuduntza, arlo horretan aurrera egiteko. Zergatik egon behar dugu geldirik, gainera parlamentuak esan baldin badu, goazen honekin, ez? Etengabe Madrilari begira daude, eta egia da, honek mantsotzen ditu pauso asko. Ekonomia hitz egingo dugu orain, ere bai? Nola indartu beharko litzateke Nafarroaren ekonomia, gero abairen aburuz? Bai, argi dago aldaketa potenteak datozela, trantsizio hitza etengabe ari gara aipatzen, eta lehentasuna izan behar da, trantsizio hori izatea sostengarria, jasangarria, ikuspuntu ezberdinetatik, ez? Jasangarri izan behar da sozialki, zein trantsizio prozesuetan edo kaleratzeak egon daitezke, eta hor egon behar dugu instituziook hori nolabait babesten, eta pertsona batzuk haien enplegua galdu behar baldin badute, babes hori edukitzen, eta formakuntza ezberdinen bitartez beste arlo batzutan sartzeko aukera eduki behar dute. Izan behar da jasangarria ikuspuntu ekonomiko batetik, badakigu gerta daiteken batean Volkswagen joaten baldin bada hemendik ez dirudi, badirudi inbertsio potente bat egingo dutela, 1.000 milioi eurokoa, baina ekonomikoki jasangarri izan behar da, eta gero inguru giroari begira ere oso garrantzitsua da izatea, ez orduan. Hau, oinarritzat hartuta, iruditzen zaigu oso garrantzitsua ekonomia zirkularrean oinarritutako trantsizio bat egitea. Orain arteko ekonomia lineala izan da, eta kontsumitzen genuen eta jarraian botatzen genuen, kontsumitatuakoa, berdin du arropa izan da edo berdin du zein kontu izan da, eta ikusten ari gara, ez orain duela ja urte batzuk, funtsezkoa dela ekonomia hori zirkularra izan behar dela, ez? Ze azpiegitura sortu beharko litzateke hori lortu alizateko? Ikusten ari dugu Nafarroan industria sarea pobretzen ari dela, agoitzen semen gamesa galdu genuen, orduan beste modu bateko azpiegitura bat beharko litzateke? Hori da, eta halako inbertsioak erakartzen saiatzen ari gara, ez? Adibidez, agoitzen, enpresa berri bat jarriko da, kasu honetan egia da bere jarduna ez dela bereziki, ez dakit nola esan, zirkularra, da arrunta, ez nuke esango ere desastre bat denik, txiskeroak egiten dituen enpresa bat da, baina dozenak lanpostu sortuko dituena, ez okerrez banago, ehun da desente, ia 200 lanpostu sortuko ditu, ez? Eta 40 milioi euroko inbertsio potente batekin, ez? Baina, ekonomia, industria berri horri begira, ari gara erakartzen inbertsio potenteak. Energia berriztagarrien arloan adibidez, ari gara 1.000 milioi euroko inbertsioak iragarri dira. Hidrogeno berdea hor dago, adibidez, Tuterako Ciudad Agroalimentaria izeneko poligonora joango da enpresa berri bat, hidrogeno berdearen inguruan lan egiten duena. Zangotzara beste bat, Barasoinera beste bat. Kortesen, haize erroten palak, berrerabiltzeko prozesua abiatzen duen enpresa bat joango da. Hauek dira gure nitxo berriak, eta pentsatzen dugu Maderge izeneko ere enpresa agoitzera joango da, agoitza aipatu duzulako, ez? Eta agoitzen, eraikuntzarako
egurra batez ere erabiltzen duen enpresa hau aipatu duan izena, izeneko enpresa, ezarriko da, ez? Eta atzo bertan, Nafarroako gobernuak oniritzia eman zion, adibidez, NUPeko, Nafarroako Unibertsitate Publikoko lurretan, eraikuntzaren industrializaziorako egoitza nagusia, Espainiako egoitza nagusia jartzeko baimena eman zuen, ez? Hortik joan behar dugu, eta... Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.